Kaixo ukelelezale maiteok, din-dan-don ukelelez jotzen ikasi nahi? Goazen ba! Beno ba, hartu ukelelea. Ondo afinatuta dagoen ikusi. Ondo afinatuta ez badago, ondo afinatu, eta goazen erritmoak eta akordeak ikustera. Abesti honetan erritmoa oso sinplea da. Behera eta gora egingo dugu denbora osoan. Gogoratu behar duzuen gauza bakarra zera da. Behin suabe egingo dugula eta beste behin fuerteago. Horrela. Apurtxo bat praktikatu eta prest zaudenean hona bueltatu akordeak ikustera. Abesti honetan bost akorde erabiliko ditugu. Do maior, re maior, fa maior, sol maior eta sol zazpigarrena. Do maior egiteko hirugarren atzamarra hirugarren trastean jarri beheko arean, horrela. Re maior egiteko bigarren trastean bigarren, hirugarren eta laugarren areak zapaldu beharko ditugu guztiak batera. Adibidez, horrela. Fa maior egiteko lehendabiziko atzamarra hartu eta lehendabiziko trastean jarri bigarren arean. Eta bigarren atzamarra bigarren trastean laugarren arean, horrela. Sol maior egiteko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri beheko arean. Bigarren atzamarra bigarren trastean hirugarren arean eta hirugarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean, horrela. Eta bukatzeko sol zazpigarrena egingo dugu. Lehendabiziko atzamarra lehendabiziko trastean jarri bigarren arean, bigarren atzamarra bigarren trastean hirugarren arean eta hirugarren atzamarra bigarren trastean beheko arean, horrela. Beno, ba, erritmoa eta akordeak praktikatu dituzu, ezta? Beno, hartu ukelelea eta goazen abestia nolakoa den ikustera. Leloarekin hasiko gara. Leloak lau esaldi ditu, ezta? Lehendabizikoan do maior baino ez du erabiliko, horrela. Din dan don, din dan don, egu berri on. Bigarren esaldian fa maior, do maior, re maior, sol maior eta sol zazpigarrena erabiliko ditugu. Kontuz ibili. Abesti honetan don edo hei edo halako zeo zer esaten dugu bakoitzean, sol zazpigarrenera pasa beharko dugu oso azkar, beraz, kontuz ibili. Zorion, zorion, gabonak dindan don. Hirugarren esaldian, do maior baino ez dugu erabiliko lehendabizikoan bezala. Dindan don, dindan don, egu berri on. Eta bukatzeko laugarren esaldian, fa maior, do maior, sol zazpigarrena eta do maior erabiliko ditugu, horrela. Zorion, zorion, gabonak gabon. Orain estrofa ikusiko dugu. Estrofak lau esaldi ditu. Lehendabiziko esaldian do maior eta fa maior erabiliko ditugu, horrela. Izar bat hasi da dizdizka zeruan. Bigarren esaldian fa maiorretik abiatuko gara eta sol maior, sol zazpigarrena eta do maior erabiliko ditugu, horrela. Berri onak zabaltzen ari zaigu munduan. Hirugarren esaldian do maiorretik hasiko gara eta fa maiorrekin bukatuko dugu, horrela. Jaio da, jaunaren semea. Eta bukatzeko laugarren esaldian fa maiorrekin hasiko gara eta sol maior, sol zazpigarrena eta do maior erabiliko ditugu, horrela. Askatxo batean dago lastoen gainean, hei, dindan don. Bai? Izar bat hasi da dizdizka zeruan, berri onak zabaltzen ari zaigu munduan. Jaio da, jaunaren semea, askatxo batean dago lastoen gainean. Hei, dindan don, egu berri on, zorion, zorion, gabonak dindan don, dindan don, egu berri on, zorion, zorion, gabonak gabon. Beno ba, ukelelezale maiteok, hori da dena. Tutorial hau gustatu zaizuela espero dut. Zeo zer esan nahi baduzue, lasai idatzi iruzkinetan. Ongi izen eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!